Larrabetzura etorri gara, asteburu osoan zehar, literatura azoka ospatzen ari da, 111 irakurle eta 11 ere bertan egon nahi izan du. Gotzon Barandiaran idazle eta Larrabetzuarra daukagu gurean. Gotzon, zer da literaturia? Bueno, literatura da, literatura eskolaren ekimenez sortu, baina gero Larrabetzuko herritarren, elkarteen, udalaren eta beste hainbat eragileren artean antolatzen den euskarazko eta bakarrik euskarazko literaturaren azoka, liburuak aurkezteko gune bat, literatura formato batean baino gehiagotan erakusteko jardunaldi batzuk, asteburu oso bat, azken batean gure euskarazko literaturaren neurrirako egindako plaza bat. Bete-betean gaude asteburuan, eta esan bezala idazle asko ikusi dugu, baina irakurleak ere aipatu duzuz, ez? Garrantzia eman nahi izan diozue irakurleei, ez? Bai, berez literatura eskola bera ere irakurleen talde bat da, eta aspaldion, esan dezagun hamarkada honetan, eta azkeneko 5 urteetan asko sustatu den mugimendu bat da, irakurle taldeena, eta aurten nahi izan diogu leku berezia egin horri. Eta horregatik, larun bat goizean egin gendun irakurleen, Euskal Herriko irakurle taldeen arteko topaketa bat, ez? 12 irakurle taldeetako kideak egon ziren gurean, eta ondorio batzuk atara dira, eta horiek publiko ere egingo duguz. Eta oso hartu eman interesgarria izan zen. Eta gero, irakurlea da protagonista, kalean ere irakurlea delako nagusi, ez da, idazleak egon arren. Hiru egunetan zehar egitarau zabala izan da Larrabetzun. Liburu aurkezpenak, errezitaldiak, bertso trama literarioak, antzerkia, gazteak ere oholtza gainean ibili dira. Literaturiak, irakurleak, idazleekin aurrez aurre jarri ditu. Galdera, zein da zure editorea? Normalean, liburuak gauzatu behar ditudanean, lehenengo saiatzen naiz ni zorrotz xamarra izaten nire buruarekin. Ostean, hala ere, pasatzen diet testua 3, 4, 5, 6 idazleri enkargua emanez izan daitezela zorrotzak eta estuak ere bai nahi baldin badute. Orduan, liburu honetan izan ditut horrelakoak. Eta gero azkenik, argitaletxean bertan beste editore batek hartu ditu testuak eta errepasatu ditu, eta bere aholkuak eta eman dizkit. Bere tristezia blaitzen usten egun sentiko euri morian. Bueno, idazlea zara, baina alanda guzti esan ohi da gutxi irakurtzen dela, eta suposatzen dugu agian euskeraz gutxiago. Bueno, datu dinoe 800.000 hiztunetatik euskarazko kulturaren konsumitzaileak 8.000 bat izango garela. Hortik literaturzaleak ez dakigu zenbat izango dien, baina 8.000 baino desente gutxiago suposatzen dugu. Baina hala eta guztiz ere irakurlea badago Euskal Herrian, euskaraz irakurtzen dauena, eta bestela litzateke egongo hemen dagoen argitaletxeko kopurua eta litzateke egongo dagoen idazle kopurua ere ez? Eta nik uste dut irakurlea badauela Euskal Herrian. Ez dela nahikoa argi dago, eta guk literaturia horretarako ere egiten dugu. Euskarazko literatura zabaldu, bultzatu, eta jenteari ikustarazteko literaturarekin asko ikasten dela eta asko gozatzen dela. Gaur entzun dugu hemen, literaturian jakin leikela zer da, erantzuna emango digutela zer dan literatura. Ez dut esango nork esan dauen, baina... Askok esango zeurien, literatura... Zer da literatura? Bakoitzak dauka egiten dau bere interpretazioa, eta bakoitzarentzat da gauza bat. Niretzat da bizitza ulertzeko gaur egun ezinbesteko tresna bat, jolaserako tresna bat, hitzekin jolasteko, irudimenerako tresna bat, jentea ezagutzeko bitarteko bat, gauza asko dira literatura. Nik bizi du literatura, orduan, niretzat literatura bizitzako oso
parte importantea da, eta nik uste dut bai kirolarekin, bai politikarekin eta beste hainbat gaiekin batera, persona bezala osatzen asko laguntzen duen gauza bat. Bueno, tira, literaturian jarraituko dugu murgilduta. Bai.